Ikusi guztien behar ondo lan poli baiteko zer ikuzula, garanti jo ikuzula lan hortan da nahi ez dait, zati botozio. Nahi ikusi guztien kontra jo dominatzeko mokua o zazu pentsatzea horretik izan bada. Batez ego lanak, hori kanardikoko lana zan da nik berez eurra kanardiko jointzago diferente baitzea eta kanardiko dian nik guztua nahitzen izan eurra eta horrek, gehien bat. Karga ze, ordu arte desabilo botatzen nian da saltxo ere guztu ez ego, egia esan bestelaz ginen biliko eta mate golago zea bat, baina behin ja firmatzean nian ja egunero egitza burun da alare ez da luzia izan hilabete eta erdi bi hola pasatxo ingen nula joku eta bosgarrengo izango bat hiru irabazi eta bat galdu, azkeneko galdu no? Eta balantzia baina arte honeko positibo da, agarri guzuko duen. Egia esan oso ondo, porque, aurrena binagako txapelketan eginen eta ua bukatu genuen, eta gero honekin buru belarri baila eta terdi pasatxo hola amekiu. Eta, nahiko denboa arte politia da eta progresio honen. Gehien bat aizkoan zentratu dugu ez, aizkoan hastian bitan nahiko entrenamentu fuerte eginez, eta azkeneko amos bat egunen, biskat suabixo eta saio motxa guek eta bizi guek eginez. Eta gainetzean, hastian behin bitan gimnasio joa juten saiatzen ez, eta mendin ibili eta holako pixkat, fondo pixkat hartzeko. Binakakoak egin dauekin alda ondila dago. Binakakoak eta azkenien proba motxak dira, eta esplosiboak, eta gehien ez lan luze bat dago, bin hartien egitena, gehien ez 10-12 minutukoa. Orduan, diferentzia ondila dago, azkenean euran arabera eta beak egur gorrak elkarriko txola esan dut, ordu beteko lanea junga, ordu bete igualke jo, oztei. Orduan alde ondila da bai. Honek txapelketan aldian gauza dut, eta da apustuten bi laguntzailea onduen materiala bat aizkoa ematen da bestia biskat. Makileak egin da usten, da azpiko espalaketan kentzen, da alde hortatik oso arropa dut sentitzea. Txapelketan da, bakar-bakarrik antzaude, eta alde hortatik nik buruzta, nahiz eta presio handigo izan, beti diru dut artean da jendia beste saltxaba da. Baina horrek asko ditu. Ondo, gogu egin da azkenean importante hori da. Gero unien askotan gauzak ez dira nahi bezalatatzen, baina momentuz ondona. Ez eta aspaldi ikusi, baina beti kiloz eta gehitxo bilia, eta guain olasak hastin da pustu datan ikusi nun, eta asko flagauta dut. Ematen ez, behak eseri joartu oso eta ondo ailatza behar. Guk eurra normalak eman bat jau, baina harek atzo eskuiaretzen atxo nuen zen, zentzun eurrak gorrak eman zutela, behi lan alduzatzio konbinitza jola, eta hori esan nahi du, behar garanti jau ikula gorretan lan hona etxeko, eta guk preparatu jongurko dula. Apustutan klabi azkenean da hasiretik bukera lan regular bat ikia, ez da hor hasiran txapelketan da bakarrik nola izatean askotan alkar botatzea ez dela atatzea, buruz erretxa berroitzea. Baina hemen launtzaile egin da izan da, asko zobe da, hasi behar ritmo baten da lan konstante bat ikia, eta ni uste kaku horren gola, lanak ondo osatzea. Beti emateu alako zaba, eta gehun harrimatzen edan bezala, eta bezperan da, pentsatzen, eurra plazan hartzea denean, da beti sartzea beste koskillo bat bai. Ez da egia esan aspaldi ditzaitu, ondo eman banakako urrezko izkoago. Lan motxak dira betere, eta igual ahar batekin da kanpo egetu zinezke, baina momentu nahu pasako dut, ondien ez pentsatzen jarri diren. Txapelketan, betikoa nazabaldo zaila da, atutxare bai ondo biltzea, eta gerra biskaten bat jo, baina,